Ni Lourdes Zubia naiz, Oñatiko alkatea, baina gaur nire konparezentzia hemen izan da dependentzia legearen inguruan eudelen, hau da, udalen elkarten ideiak edo reflexioak aurkeztea. Legearen inguruan, lege hau ez da arrunta da guretzat, dependentzia daukaten pertsonak guregan udaletxeetan ikustea. Beste alde batetik, beraien harrera lari nagusiak gugera. Ikusten duguna da pertsonak adinean gora dijoaz eta osasun hobearekin, baina dependentzia ere badago, eta horren inguruan gure presentzia, gure zerbitzu beharrak egunean gora joango dira. Eta hori izango da gure erronkari nagusiena. Behar den moduan, kalitatez beteta, beraiei, pertsona nagusiei, batez dependentei, gure harrera eta gure zerbitzurik hoberenak eskaintzea.